askotin oindala 23 urte izango ditugu ez da, Juan ba? Hau zerbait inmertzala hemen, eta askotiko ondarie jaso inmertzala, eta toki politia prepauzan, eta, bueno, gu kargu hartu genuen, pasillo honetan, zehozer etekina eta inmertzikola pasillo honet, bueno, historia aurreko askoti eta askoti inguruko historia aurreko kontuk jarriko ginola. Gure lana hori zentzen, mengo montaje hau dana, gu ingenun, ahantzadiko eta beste paleontologo batzuk eta laundu zion, lan batzuk egiten hemen, eta, bueno, hasi ginen, geologis egin baina, bueno, kartel hau, horren bere importantzia handi badak, sarreran hortxeati dago, hau beti plastea, julen plastea esatezun gauzu bat da, ubi historian zile lapido sakun lakuntun esatezun beti, askotan jute ginen iborek. Hor da danak, zesan nahi duen, eta, bueno, azken batin, danoak iu, idatzisek, erromatarregin de etorri ziren bezala, erromatarren da aurretiken, idatzik zaundik etzagola. Orduan, idatzik espalimo, nola gauzei interpretatzea, nola deskidu gauzek? Materialan bidez. Orduan, kasu honetan, harrisekin, eta beste material batzukin, jungoea montatzen historize. Historia aurreako historize. Aurrea jungoea, sartuko ea, pixket geologisei hasiko ea, askoti nola daun sortute, esango genuke, askoti eta askoti inguruko geologise, esplikauko genuke. Askotan, sumarratiken gatozenien, sumarratiken kotxin gatozenien, hain bire, estue, erreka, mendiartin denola guzen da, momentu bat aliatzea, ipintza aldea etortzeani, dana zabaldu iteana, ez da? Hau da, iraurgiko bailera, hor kokatzea askoti eta espiti. Baina, impresizu iteu, ertera horrek, ez? Ertetzeuni, azputxo bire hortatik, bailera poli bat dagoela, eta berriz itxitea, aspetitea da zestu aldea, lasau aldea berriz izten dihua, bailera hau dana, iraurgi bailera hau, bailera zabal erba da. Eta, bailera honen, gu arkeologisen ibiltzea, arkeologi barrun gauzek interpretatzeko eta ikisi iten gauzekin ez, lehengot interpreta behar da geologise nola montaute hon, askoti inguruko geologise. Eta zatiken, jo zan guzti zatiken, baina, bueno, lehengot jakin dezaun, danontzako mendixe dien. Izarrez mendixe da, irukutzetan mendixe da, eta Samino aldien mendixe da, Samino, iruarrita zango jau, ez da? Bestela matemate harritan ingo zu, ez beti Samino bezalako jartea baina, bueno. Hori. Bueno, orduan, mendi hortako konstituzioa eta mendi hauetako konstituzioa ez da berdina. Dana mendixeie, dana koskorra die, eta formazio desberdinak izen ditua. Hau, dana karea hitze da. Izarreiz, hau dator, atzea goti dator, baina, bueno, iraurgi baileran karea hitzez osaturiko mendixea, izarreiz. Beste haueia basaltu dira, volkaniku dira. Irukutze talde hau, eta iruarrita inguru hau dana, eta gero beste formazio batzu daude, nastu daudenak, barruan. Orduan, irukurutze talde hortan, eta iruarrite honetan, basalto honetan, ez fosilik, eta ezin dugun, ez da kueba zuloik ezin dugun, eta beste gauziek guretzako arkeologisen ibiltzean antzako garantzitzuana, gizak izen, oindala 1000 urte, 2000 urte, gu bilatzeiteun hilobisek, esate bateko, trikuarriztan da bilatzeiteun hilobistan, gizak izen arrastoik ezin da bilau ezerre, inguru hontan. Zatiken da, basaltuek azidezakelako, eta korputzo hoxek, ezurro hoxek, janiteitulako azidez horrek. Orduan, ezin die mantendu hemen. Bestaldetik berriz, izarreitzen arrebezka da. Izarreitzeko zeak dake, karbonato kalziko asko dake. Formazizuek haue danak etxeso azpixen india, eta karbonatu hori osatzen junda, hildien animalisek eta eman dien poli-poli gainetik gainetik. Alkarren gainetiken, horretik fosilia montatzea. Animalisek hildienen, karakolak eta hemen ikusiko ditu, zer da den, karakolak eta beste belenitek eta beste batzuk, korralak eta dana horra. Orduan, izarreitzen bilau iteia. Lurra behitzen mau, izarreiz, da pixke bera hori bai, sisterrek aldine bai,
dana karea itzeiz izen arren, ondik gene bilau jeak. Hemen ezin da bilau. Orduan, hauek danak hemen ingurun bilauteko zea dia, fosile dia. Txintxilo batzu eitzizio ezagun egingo, txintxilo da atanako erreka alde hortan, horti atatako zea die, karako lau geho batak genuen, txintxilo aldien, beste haue peten adie berriz, kontxak, ikuste joan bezala, kontxa haue atata hori, loiolan, xanaduko obra egin zienin, han eskabarra eta sartu zinen de, beste mordua dauzkeu, harri mordu eta hauek etxipiro barroko ezurre die, belenitek, eta korralak, eta hauek die danak kalizan, eta beste hemen bi desberdin, hoxe ez die fosile, bi borobile hoxek, bi pelota hoxek. Bi pelota hoxek die, irukutzeta aldin, eta lehen osan dugun bezala, basaltu edie. Eta zati formatzei basaltu borobilek, hemen irukutzetan da, hiruarritan da, olako borobilek ez daude, beste forma badake. Hoxe dake forma hori, hemen, daben bezala, elosu aldetiken eta urratitiken gora jute maia, lurrinde ikusiko ditu, bolak, batzuten bola txikisek, bestetan bola ondixoek. Hoxe erten debe, etxezo azpizen egon ginenien, eta bolkanak, toki baten bolkana ertetze zeunin, laba ertetze zeunin, uden kontatuen, beru baizu, zartaixen pasatzen bezala askotan, bueltak gaztea, ezta? Osea, kroketea soze botatzen ma, bueltak gaztea, beru haulako. Eta beru osakin, kanpoko osakin, udekin, bueltak gaztea, eta orduan borobitzen jotea. Eta hola, formazio asko daure, irukurutzeta aldien. Eta tamaine danetak guek. Igual, 2 toneladako harrisek bai, egon goia. Eta ikuste, jute mazate eta birin, ikuste mazate urratitik jute mazate irukutzeta alde, lurri ikuste, dana bola diela. Eta askotan basarriztan da ikustien bezala fatxa da, fatxa desberdinea hori. Arxek kalizakin, kare haitzekin indekue, irizarreko, osea, eta basarri asko da, kare haitzekin hormak, dana zuzen egiteko, dana kare haitzekin indeku dira. Beste batzu digo, asko sartzezue, ibe harrixek, urola ibexen datoztena, basaltu diena, sumarrati datozten hoxeanak, bat dana borobil zea hoxeanak, basarriztan da askotan, eta bide txurretan da, basarri usten, bide txurretan da askotan ikuste, eta kaltzada lehengo erdiaroko kaltzadan da, erromatarra hemen ez dago, baina beste tokitan, borobile ikusti askotan. Jungo ea ikusten oin, askoetin nola ertentzun etxezotiken, eta askoetin bezala, Euskal Herrixe bezala. Oin hemen ume izto, umi askotan esplikau merrizetezako, umi beti bere dinosauzuk ginde azteilako, zan da, bueno, hemen Euskal Herrixen dinosauzuk ez da, dinosauzuk desagertu ziren, oin dela 35 milioi urte ingurua. Orduan, gu hondik ere etxezo azpixen gauden, gure lurralde hau. Gure lurraldi ertetzen hasi izan, emergitzen hasi izan, gero esplikagoz nola, oin dela 40 milioi urte ingurua. Orduan, zori aldinde han badaure, haxeia gainin zadelako, lurrek eta zoria Rioja aldinde dinosauzuk eta zurrek eta saltzi, inigitak eta gu hondik azpixen gade. Orduan, bi kontinente bultzeka etorri ziren, kontinente Europeuko eta Bekue, ez Afrika gu ez etorri ziren, eta gu gauden, aparte gauden. Orduan, kontinentiek, esplikatzen dira, atzotik aurrera pasego aliz bezala, baina milioka urtein, ondik ene bultzeka ikoie kontinentiek, batea eta bestea, batzu separatzen, bestie moitzen, joia. Orduan, ataitue konklusizuek, kontinentiek, peninsulia, lehen separatu ezagun bezala, juntatzen juntzanin, alkarri jotzebenien gorak astea, ez da berak astea azten. Bire txoke egiten mauga, gorak astea, lurre. Orduan, zikatrize da ona, pino dana, hasi oi hartzuno ingurutik da zeo de Urgelea, Katalunia alde arte don, hori dana zikatriz bada. Pino eta zikatriz hori nola forma da. Dana lurre alkarri bultzeka etorri alako, eta nunbaitin gora indulako, geldidu dan arte, ostaki ondik moitzen nahi balimade, o separatzen nahi dane. Euskal Herriko lehenengo aurreneko mendixe izen die, aiako harrixe izen die, ertetzen. Eta are da, beste Euskal Herriko mendi danan desberdina izango ba, granituak elako. Beste dana beste formazio desberdina euskal. Hori pixket barroa sartzeko, geologisi pixket askoitiko eta inguruko ezautzu ere, ni usteat garantzitzu ala. Ez da labarri gen
interesante, bera behirere june inmerzitea, eta gauzek ezautzen, zer dakan. Bueno, pasa aurrera pixket, eta ja sartuko ea, ja gizakixen munduren, sartuko ea. Pasa aurrera lasai, hemen mapa bat dakeu, asko itizen ze astarnategi dauzkeu, joko batekin, argiz egin dugu jarri izko, kokapena, askoitiko mapi, askoitiko lurraldien markatzeuna, eta trikuarrisek eta kuebak eta askoitikoen dauena, bertan markatzeizu zetokiten dauden. Bueno, goia, ia paleolitoa sartuko gineke, oindala askoitiko astarnatei zarrena, oindala 30.000 urte inguru hortan ebiliko, 20.000, 30.000 hondik gena zaitek da. Baina, bueno, lehenu hotiken, hemen bakigu, beste tokitan bilau dielako, animali hauetan ibiltzen ziela. Animali ibiltzen bizontiek, uruek geroa aldauintzala, uruek, mamutek eta ibiltzen ziren, mamutek eta garai honetan paleolitun, goi paleolitun da ibiltzen, garai glaziazizu zen. Glaziazizu, oine itxeiten nahi da bezala, asko eta garrantzitsu ematen ezaguna, kambio klimatiko asunto honegin de berotzen nahi gala, gizakixen eragina, horrek eragina hori bago, baina lehene bazien kambio klimatiko hobek. Lehene ia proba asko indea hori eta miloka urtetan, ia atata egitu eza batzuek, estadixo batzuek, nola glaziazio ontzien, glaziazio izenak indea hori, hainbeste miloka urtean ontzien, hainbeste milaka urtean ontzien, glaziazio eta azkeneko glaziazioa ontzan, orain dela, 30.000 urtetiken 15 inguru hortan egon zen. Hori paleolito garaixen izan zen. Eta glaziazio montatzeanin, oin arrebezka gertatzen nahi dan bezala, oin berotzen nahi dan bezala, eta etxezue ikuste ze problema, ze arazo sortzen nahi dian, bai zarautzen, nivel zeron dauden herrisek arazo dauzke. Zauz dana duna hasien, oin herrisein dantok izen, oin arazo dauzke, goraka atorritxezua, lezondare ikuste ze arazo datuzten, udek harrapatzen nahi da. Baina lehen, oindala, 30.000 urte, oindala 15.000 urte inguru arte, etxezue arrebezka ontzan. Glaziazizun, egon ziren, glaziarrak askozik eixo egon ziren, bai goxen da behien, eta orduan, retraiute ontzan, Euskal Herriko kostie, igual, 12 kilometro atzea hongo zan. Toki batzuten, bakiu, profundidadeatik gen, landatan profundidade txikixo gala, hemen toki askotan profundidade ondixo, orduan profundidade txikixo zaun tokizitan, atzo asko retraigo zan etxezu atzea. Orduan, hori garrantzia ondixo, astarnatik asko tapote hongo hilako garai honetakuek. Kostatik dude izen, toki honena kostaldi izango zen bizitzeko, eta hoxeia etxezu azpizen dute. Animaliago bizitzea, baina hau dira, elefante lanudo, zaten mamute esatezagona, hilikin ziren, hau edanak. Animali asko ziren, zain mertzien, protegidu mertzien, eta orduan, beak sortu zuen, urtin poderizuz, hilie, artikuen hartzak eta daken beste zea bate bezala, beste konstituzio badaken bezala, hartzak eta ziren zeakuek, oso las kaberna esatezuna, ursuz espeleuzek, oso hartzak pardua, ertetzen beste generazioa zeun, egualdizek eta zeak epoka eta beak zaititu, animalezi aldak eta beak ematezko. Orainek ibiltze ziren, baina elur oraineke alia huitezin honea. Oso importanti da guk, astarnategi baten elur orainen ezurre bilatzen baiteu, esan nahi du astarnategi zaharra ala. Porque hasi etorri ziren, glaziazio marri etorri ziren. Etortzi ziren, goitikin etortze ziren, eta justu jote ziren, Kantabria, Asturias alde arte, eta Galizia arte etzien, araño pasatzen, gero buelta umertze belako, han etxezia bukaitze ziguen, eta orduan, etortze ziren honak janbilea, eta bere garaizen berreze joan egite ziren. Pasatzi eukizaken bezala, landatako tokixen bagarri pasatzen, pinotat izintzen etorri. Orduan, hortik hemen pasu zaun, da hortik etortze ziren, da berreze joan egite ziren. Horren ezurre bilau izen ditugu. Mamutena, zoze gauzi bilaute, baina mamutena saioa bilatzea, kuebatan da, etzielako egizatzen. Nola egiztekoa, mamuda zeltzen harrapatzeu, zein juten mamute baten kontra. Hili jemada mamut bat eta haren zea batzuk, zein goitue, aprobetxak goitue. Marfile dela, gauze batzuk eta objeto batzuten dare azaldu izan dira. Hemen urrena mamuten tortolos bat dago, urteagako kueba baten dago, tortolos bat bilaute.
Mamute zaila da kueba batin bilatzea. Igual, hankamaten pusketa bat igual ezen, baina aprotxatzeati hartuko zuen, da emago zuen, da, bestela, hemen eizatze ziren, animalize ziren, bisontik, orainek, hartza etzan eizatzen, porque zan kontraixo bat, arei jalek, piket arabike izango, arabike arei jalek iztu jaten, txakurre izte jaten, animalize betortza egituenak, musulmana ez ditu jaten, da gure orduan igual musulmana izango ginen, hartza ez genuen aprotxatze jateko. Beste animali danak, ungula hauek danak jate genuen. Toki menditzu ezien toki zen, hauntze izango zen, mendiko hauntzek, ibiliko zen, behien ibiltzen mazien, beste animali klase batzu ibiliko ziren, saldixek eta janik ezien, saldixek aparte, nola ekainien dare, interpretaute, bizontik azaltzek interpretaute, kuebatako paretatan, eta gauzek iso, bai arraiseketare azaltzeie, garai hartan ziren animalisek, lehoieketare bazien, lehoien ezurreketare bilau izan ditu, kuebatan. Ez gizona janintzit lago, baina sartu intzien lago, beste animali batzu jatea, arixen ezurreko aprotxatzea, eta han bertan hilingo zielago. Hartzan ezurreketare, hartzan eskeletuketare, bastantea saltzeia, kuebatan. Inbernatzea joteie kueban, eta bertan hilde geldigulekia. Hile bete batzu pasatzea negu pasatzen, eta orduan batzu bertan hilde gelditzeia. Gu jote ganin, aztarnategi baten, induzten nahi ganin, da oine aigatoki baten, da, hartzan ezurra saltzen bezesku, han bakiu gizakin arrastio izteula bilago, kompatibilitzielako. Han gizakixe jute zanik kuebe batea, eta hartza bali maza honan, o hartza ertetzezun, o gizakixe ertetzezun. Bizita homatek, bize izintzen alkarregin zai bizi. Orduan, guretzako zea ondixe da hori, jakitia, zeun ze bilatzen, hartzan zea bilatzen baita, ez diela kompatiblik. Hemen, referentzi bezala jarri genuen, eiztei bat, paleolitun ez pentsa, eizin barri itezela eta karniboru ziela, arei jali ziela bagarri ez pentsa. Jate zituen, frutuek jaungo zituen, da mendixen bilatzen zituen gauzeanak. Gertatzeana, frutuen aztarnai ezin ditula bilaguk. Bilaulik etegoin, polenak inde, gaur honik euta adelanteko iso do, eta polenak inde gauze analitika klase batzuk inde, bilatzea gauze geixo, orduan ze jate zituen. Baina lurre jaso, eta lurrare analizaute. Inzitugu ikusi ezin dituguen, gauze horiek. Frutua jama balima eta haren azize zaila ikustie, imposible ize. Orduan, lurre jasotzen mazu lehen etzan egiten. Handian nahi gara izen da olako medizu hitza, baina oin analitikan bidez da gauza hori ikisitie. Hemen ze ikuste dugu, hemen arma batekin ikuste dugu, eiztei bat. Hau, existiu izentzun arma honek. Porque bilatzeia, honen pusketa bilatzeia. Bilatzeia, zoosegin ibiltzezela, zati hau azaltzea. Hau, egurrez ibiliteko erramintak, armak eta gauzeanak ez dira jatzen gureera usteldu itealago, gurea barri aldatzeia, ezurrek eta arrixe barri azaltzea, gurea. Egurre aldatzeko gure garaire, oin dela milega urtek, o sokak, narruen pusketak, tela pusketak aldatzeko egon behar luke lur baten, espezifiko baten, lokatzan, aztarnatik batzun hemen ez, baina, hemen Espainixen da bai, baina bilau izan dituen, arrastuek, sakuk eta inde, otarra inde, minbrekin, inde, baina lokatzetan, toki espezifiko baten, zer lurretan, dana useltzea. Hau zertako ibiltzen zen armau. Imaginatzen, zu lantzea botako zen, animali batei. Horri, zai botatzi alperri da hori punta ertengo luke. Bizontiek eizatze zituen, rebekuketare bai, orainek, hau eizatze zituen. Orduan, hoxei sartzeko, lehenengo bi gauzeia, ire eizteixe eiz, bagik, urrutitik bota bertzikok. Urreatzen man, zer da, normalena, iesitzia, animalisek. Arrapau berdezu sopresan, eta urrutitik aldana. Urrutitik zaiteko, hau eskuz botatzen bazu, eskuz, honei indar gutxi botako izu. Honei, 20 metro, 80 metroa botako zu, baina indarri behar jago, hola jugosako eta horrein jai dago. Orduan, indarra mateko, hau, asmauzan, hau da, bultzagailu bat. Orduan, bultzagailu horregin, ni botatan, hola guin, eta
kanpo futbol baten, porterira, hortzen, aldatzea. Inderrik gabe, baina aldatzea. Baina, pentsau, 40 metron, 50 metron da, animali batei sartu likela. Horregin, ematen zaun indarregin. Gero punten jartzezeko, batzuten arrisko punte izango litzeke, fletxa punten, bestetan adarragin indeguek, ezurre oso errez austea, baina adarran, elurrorainen eta orainen adarrak eta zarrizuna gutxixo, baina oso gogorra izetie. Baite minatane, neolito gara izen da ere minatane elurrorainen, nola ikuitzeituen, ze asko, adarra ze asko ikuitzeituen, hasekin pikuk einde ikuitzeituen, minatane gara hartane, atatzeko, arrisen materialak, betzauzeko horra ziren. Orduan, hortak gore ibiltzen zituen, da gero dekora bitzen zituen, Madalen garaixen da, asko dekora bitzen zituen. Osea, bultzagailu hauek. Hemen gopuzketa hau, askotan, azaldu bie, dekorote. Gu bilautzen ditut, ez ditu, hain zarri bilatzen, baina bilau izan dituen eta batzu dekorauta. Hemen esango nuke, Gipuzko aldien da, suerte pixke berdala, zoze dekoraute bilatzeko. Ez, zera ginelako, baina, zu pentsau, bizitzie errezo izango litzekela gare esetan, Naparru aldin, Araba aldin, lurralde hoxetan, bizitzie errezo izango zala hemen baino. Hemen dana mendia hartin gaude, bai. On biri dauzko, autopista dauzko, eta honi biltzea erreza. Gare hartan moiu mertzan hemena, eta ze vegetazio gozan da, birik batzuten itxite, beste da, oso zaila izango zen moitzia. Orduan, aurra zeiko xo pixke poli-poli, eta zaiten jungoia, sartzen jungoia, pixket, hemen estanteri hontan dauzkeu, animalia hone, kaskazor hone letreru eta bestean letreru da, hone letreru kendu ginen, umiei, joko bat eiteko umiei beti jartzio, hau zer da, animalia hau zer da, arei jali da, o belar jali da, zue dinosaurzukin da, hainbeste lan eite uste eta hainbeste zai biltze uste ez, eta orduan, nola atzemate uste, diplodocus egin da batzue ez da izen dien beste belar jali ez dira ondo ulertzen, baina gure biloba eta ondo zaititu zein dien belar jali eta zein dien arei jali eta geixo atakatzen juna, orduan, betortzatan atzematezako. Umi izatezu eta umik behage asmatzezua, betortzetan. Ez aurreko hortzeta hortzetan, hoxe zaldizek eta astuketa ere guitzetua, baina betortzak bagarrigen arai jali guitzetua. Hau da, hartzan burua. Koe batan ibiltzezan, hartza. Ursuz espeleuza dau. Oso las kaberna esatezakon, ze hori. Orduan, beste hauzia importantia, zu eiten ekisi zebela, paleolitu garaizen. Zue numaitetik ikisiko zuen, tximista bat eroriko zan, zu hartuko zuen, eta numaitetik denborekin ikisiko zuen, ordu arte zeurutanak gordinik eta jaten ibiliko zila, eta hasiko ziren gauze erreta jaten. Frotazizukin, txispa bat botata, modu asko hori zu eiteko. Hemen modu bat jarri dugu, frotazizukin gogorra biunekin zaitea, eta horre atatzeko berotasune, botatzeko horre izan, ardagaixen barroko lehortuteko zauta, eta horre jotea zu eiten. Gero, materialan, erraminta kontua. Paleolitun ondigene, hasi zienin, bilau zuen, zu harrixe eta beste harri batzukine lan egite zeben. Zertako bertzuen harrixe? Alde batetik, animali bat eizatze zebenien, animaliare trozea omertzan jateko. Trozeatzeo zen bertzen, narru kendu bertzen, tripi eri bertzen, kutsilu zea bertzen. Orduko kutsiluk eta harrixekin dugu. Harri gogorrena zein die, basaltuke gogorraia. Baina manipulatzeko errena da, eta errezena, zu harrixe da. Zu harri bileo jute ziren, bai urbazaino, guk zu harrixe materiala hau atatze joni, jakin inberriziteu, nungo zu harrixean. Osea, jakiteu nundi ekartze zuen. Ekartze zuen, Bizkaiko kostatik hartzatzen zuen, urbazatik, urbazeko menditik hartze zuen, da, o frantzialdetik ebai, o Ebro aldetik etortze zin ebai, Ebro aldetik geroakuek. Ja, komertzizu, hasi izan ninde, Ebroko zuharrizeketara hasi zen. Orduan, atzematen gauzoizik. Eta pieza ikuste joan bezala, pieza handixa marra dira. Pieza handixa ezek hartzea, noduluek ekarri betxula, urbazatik gule ekarri berko jo, harripuzketa batzuen motxilen sartute, eta gero hemen jun klak ezaiten. Orduan, hasi ziren poli-poli urti aurrazik guztien bezala, geuta pieza txikixo egiten. Aprobitzatzen gehiago, harta transportien da, ez hainbeste lan egiteatiken. Ose, guk uste honi pieza handixe dira, dakiu pieza garai zarreku dira. Gero, askoitin ze astarnatik gau kue batan.
esan diuztet, horre zindula egon, horren izarraitz aldien. Hau da, Aitolazar, kurutzeko haitze, hau da, erloaldia, eta hemen da kurutzeko haitzen, kueba zarrena hemen da, horre azaltzeana, kueba hori berdine da, hemen laro eta azteize urtetan, katea egin da, material hau txe bilago ginen, gu material hori bilatzeu nia, astarna bilatzeu nia, geldiu mereziteu. Guk ez dakegu, hortako permisu eskabatzeko, eta norbaitekin zain berda, dakenakin direktore batekin dugu berda, eta induzketa batekin berda. Gu zerbait bilatzeu nia, geldiu iteka, honen parti eman merezite dugu, kontuz jaso gauzean nahi, eta zerbait, dakeunak guk pertsona zabatekin, unibertsiadeko zabatekin ibiltzeka, zuzendari bezala bil, da harrik esati guri, hau garei ontako dez, harri behar esplikatzizko gauzek, eta ikisten nahi gara, gero aparte aztarnategi izetan jute ganin zaitea, induzketa egitea jute ganin, gure eskolie, benetako eskoliare da, harrik istetu. Bestie da ona esan dugu bezala, kurutzeko haitze, hemen behien dago, eta beste laukueba daure hemen urkitea haitz. Zona bat da hemen, hau beraino jaiztezea, pixka da isotzen aztezea, goraldea, erloaldea, oso zikina, paraje zikina. Hor da, beste laukueba eta kueba bat da, bilauziena, bi lurrontzi hoxek, zatisek. Goi hoxe da einde, hoxe pusketa hoxekin. Hor zaune enterramentu bat, gizakize enterrauzien, brontze garaixen. Oin dela, 3.000 urte ingurua. Enterrauzituen, eta hemen enterramituko ontan kugutzeko haitzen ondik ezurrean daude, zulo xerrikisto bati pasatzea eta gizakize ezurrean daude. Baina hor bizitzen ontzien paleolitun eta baita ere brontze garaixen zeune enterra ingo ziluen hemen. Hemen, hau batiz bat ingenu jolas bat, eta entenditzeko, zerbait pixke zaiteko, jarri genuen lurren, hemen itxiten nola, hau zen, kueba baten, eskabatzen induzketan aztezanin, goitiken bera zen jongo litzeken. Hemen ez di, guztien zeh, hemen umi izatezio, zue botatako zaborrak eta hor daude. Zue botatzen zuten txapak eta zorruk eta zer eta hor gaini nogoi beti, azalin. Poli, gaur eguneko materiala hor daude. Nola narratzaioan, bastardanak. Poli berak azte ganin, jutekea, zeramika bilatzei jau, balimaude, garai horteko balimaude, ez balimau junleikeo, igual ezerrik bilagabe beraino junleikeo, eta hau azaldu. Litekena, garai danetan jendi ibiltzia, kueba on bat izetia, eta toki danetan zozeotia. Horren ikustu, erromatarren garai izetiela, neolito garai izedala, ze garai dien, urti jartzezko, ze garai dien, da bera poliki, berak hori joku bat, eiteko umikinde, pisket ententzen joteko. Eta gauta pisa ondizu azaltzei, eta hor bere garai izen daude, gu bagiu lehunduteko askurua bilatzeko, bagiu ze garaitekoan, arpoi bilatzen baitu, bagiu ze garaitekoan, eta beste izarrez palima azaltzen, daia hola pieza ondizu amarrat azaltzen baita, gutxuera, bagiu, deko aparte analitika dira. Karbono 14 urkin egiten analitikak dira. Horregin jakiteu ziur, noizko kontun gabiltzen. Poli aurra jongo ea, eta ia sartuko ea neolito garaixen. Hemen ikusten amaizu urkitea itzen atatako ontzisia hau etxe dira. Hauek, pusketa, ez di gola azaltzen, pusketa batetik bagio olako bat, rekonstruzio bat etea. Fletxapunte bat, hemen hau fletxa hau hemen iruarritan bilautekua, txorrote bilauzun, ondi beharak etxin, hau da haren kopi bat indeo. Alau mati nahiko nuke, are pixke sartzean ninten matemate, aregin hartu mana bali mauztega txorrotekin, entregatzi eta igual hementxe jarriko genuke. Hemen dauzkeu, urkitzeitzeko ejemplu dakegu hemen, batzuen nola enterratzien, urkitzeitzeko koebi da, eta urkitzeitzen nola enterrau zituen, gukatik genuen, eta lurrontzise hor azaldu ziren. Hau die enterramentuek. Enterramentu batzuten koe batan eitezien, eta beste batzuten eitezia, mendizien eitezia. Artzaintzak gora jute zieni, mendire urteko sasoizen jute zieni, oine jute egin bezala, alarrea eta izarretxak jute egin bezala, orduan bertan egote zien igual 3 lauile beti negote zien, eta hasi ziren ja, toki baten neolitun, ez da esan, hasi bernun esaten, neolito garaixen hasi ziren, hanbezela nomada gizetien lahatzen, da nazkau bintzien haimeste ibiltzen, akomodatzen hasiko zen, baina lur zati batzuk hartze zituen, landaretzak eta kendu, eta lurre lantzen hasi zen,
animalisek domestikatzen hasiko ziren, zaldisek eta salbaji ziren, bizontik, uru eta hoxean, eta salbaji ziren, domestikatzen hasiko ziren, txakurrek otzutik zait horriko ziren, handigen aldaketazek, hasi domestikatzen hasi ziren, da hasietatik etekine atatzen hasi ziren. Bai esne, arai, eizatzea jombari, ondi eizatzen ibiliko ziren. Baina, basak toki batin egonezko, eta animalisek jarrian bertan zaiten, azten jarri, esni eukiko zebela, eta lurre landutere eukiko zituela, generu eukiko zebela. Bueno, asko irizen, zer dauzkeu, neolito garaikuek zer dauzkeun? Ze generoak, trikuarri batzu dauzkeu, marikutzen bi dauzkeu, marikutzen beste gauzietan trikuarrizten ze gertatzen zen. Ba handian baino lehenu otiken ze gertatzen zen. Jendia altxorbile, pentsatzen zeben trikuarri hauetan lehen gizonak altxorrak jartzen zituela. Altxorrak jartzen zituen, baina ze altxor jartzen zituen? Ze altxorrak jartzen zituen, lurrontzise jartzen zituen, jartzen zituen gari beza batzuk, hasi batzuk eta jartzen zituen, bere beste mundua jute ziren inde, ez zen gozi pasau, bere sinismen aukiko zen. Ja, hasi ziren, espiritualidade batekin hasi ziren, enterratzen bere gorputzek eta sinismen batekin. Trikuarrixe beste seinale bat zeik bitzeu, propiedadetasun kontuk bitzezun. Mantendu itezeben, nola 3, 4 hilabete, 5 hilabete jungo ziren mentira, beak gana hauekin de jungo zen, garei oparotan, udean. Orduan, jute ziren beste norbait egonleik esanan, behe gana hauekin da, orduan, trifulka hoxik eta esaiteko, etxe zituen, enterrau, behe terrenotan, orduan, errespeta etxe zituen terreno lur hoxik. Hemen, behe atzemate zuen, hemen enterraute ziotu ezea bat, eta hau, errespeta, hau terreno hau, haren adek, o matematen adek, etorrikoek. Baina, errespeto etxe zuen. Eta orduan, seinale bezalare funtzionatzen zuen, trikuarri jire honek. Orduan, esan dira, bi izarraitzen bi dauzkeu, bisek tesoro bile, altxor bile izurrote bastante, azkat, ze aldin irukutz eta aldin keixetako dakeu, aparte beste mordoska badao, baina askotio lurretan badao, haure neko txikiuta, horre altxor bile, iruarritan, horti pasau geana badakio, horre bi zaukizituen, batin pizti aldemeni intzi zuen, pusketik jantzi zuen, beste basartar bat ondiken eskaba hori juntzan, eskaba hori sartu zion, eta behin eskaba hori lurrek, harri mogitzen baitu ia, izurrote horko toki bat bilatzen ma ikutu ez dana, bai, iruarritan da hona, bai. Han ikusi, ole eta uela, ikusiko nola da. Eta zeo dana desmantelaute zuen, peniek oso. Eta txorrote hortxen ingurun bilatzen fletxapuntia. Hori iain da, orduan ekarlisten garaizen, hemenuan zaldi bi horretan urri eta moneda eta ibili zoze bai kontu eta horren buru horri guiko zean. Orduan txikizio hori nintzen. Bueno, hori erakutzi du, nola beta, askotiko koe batan, hau edi urkitea hitzekua, urkitea hitzeko zulu di eta hau zaku da, gurutzeko hitzekua. Zeramika horiek nola asaltzien, ikusi guazin juteka? Hola asaltzia. Ikusi zu? Hortiken nola ataliken hori? Ontzi osu ez egun ez da. Ontzi osu hemen igual baita igual ez. Pusketa bat egarri genuen, da hortiken eintzeben zabat. Eta askotan hoe atatzeko hori imerzituzu, gazakin, gaza jarri, pusketa ondixi balimo, gazak eta zein, aldan osuna eta gordailure eman, da gordailun behan zaitek prekupatzei hori zaitek. Hile beti pasako ditua. Hemen alderdi honetan ikuste dut, domestikazio zuen nola juntzan, ganauena, saldizena, lurreti azizea eta nola irina atako zeben, esko errotagein, zeramika nola ingo zituen, apaintzen azizien, gauze politik egiten, eta nola enterratzen zituen, bere gorputzek eta hori hemen izarritzaldeko da. Eta haure irukutzeta aldeko beste zulu bat, nola enterratzen zituen, eta matemati hiltzen batzuten korpuz bat bagarri gotezen, bestetan baina gozo, igual familiko dana egotoko gogo zen, behar zaite zen, da toki bagutzen, gauze desberdin egiten zituen. Hau, neolitu da, hasi zen, oindala 6.000 eta 500 urte ingurua, eta 2.000 eta 500 ingurua da arte, hemen sartuko gineke hori, burniarun sartuko gineke. Neolitue inguru hortan da. Paso azkarri inguez, baina, azkar jumer dugu. Orduan,
Burniaruen zer dago inguru hontan, eta beste Gipuzkoko toki askotan, garai hartan, neolito garaixen txaolak eta egongo ziren, pasatzena txaolak eta arrastu bilatzie oso zaila da. Hemen Altamiranda, Zozi, Bilauzan arrastu bat zala, baina nola asko egurrezkuek zai izango ziren, egiturek eta egurrezku izango ziren, egurre imposiblia, ona gure garaire ailatzie. Aliako obra batean bilako zu, alertatzen zaituna, baina ezin da zaila da, porque hemen basarri bat egon, txaola bat egon zen, hau beste txaola bat egon zen, bere gana egin, da orduan, garai honta aliago arte, hasi ziena, garai hontan egongo ziren, ontik gene, basarrik, egongo ziren, txaolak egongo ziren, baina hasi ziren, lapurretak eta gauzak, organizatzen hasi ziren, munei hondi pasau zen bezala. Hemen, Gipuzkoan eukiko txeu, 6 o 7 bat, eukiko txeu, egitura ze hauek, amuraila hauteko garai hartan amuraila hautxezionak, eta defensibo bezala, eta barrun organizau eitxezien, bere kali, eta bere egin berreguge organizatu egon ziren. Pertsona batzu egon ziren, burnixe funditze zebenak, beste atzu lurre lantze zebenak, gaur egunin herrixen dauzkeun egiture, ordune, organizote egongo ziren modu batea. Gero ze pasauzan, hemen munoia hondin, zatiken, oin juteken munoia hondin eta peni emateu ikustea eta zer ikusta alda esateu, ez? Beste toki batek jutezea, laoia jutezea, buruntza jutezea, beste toki batzuetak jutezea, eta gauzek dani desberdin ikustea. Hemen pasauzan, oindala 2005 urte inguruen, lain utzi intzebela, ez da zen motibati utzi intzeben, eta bera juntzien. Igual pake bolara bate hontzan, bizitzie gorra izango zen hemen, udek eta hemen gaini udek eta betik genu batetik egongo ziren, mantial mate egongo zen, ez da nola organizatu egongo ziren. Baina bizimodo gorra izango zen, hor behaldin baino. Behien, oine askoetiko toki honena zer doa, beti behien, ibei ondotan, ude handakeu, lurrek ibei ondotan da beti lurre hobi hotie, lantzeko eta gauzetanetako, eta mobitzeko ere lurre hobi hongo ziren. Hemen digintzen orduan, aldein nintzen. Aldeian ize pasatzea. Aldeian egitezu, zu etxe bat aldatzen izaitezu, urren atortzana zure gauze bilago joan, zuen eman dituzu gauzek ez. Hemen gauze, balizo gauze danak, eman zuen, ze geldiu ziren, zeramika pusketa datzu, eskorizek, iketzati atalik egu ze garaiten, ze arboreo zaon, ze landaretza zaon, jakin lehik edo horrekin, eta gauze gutxo. Oin, famoso jarriana irulegin, hau asaltzea, eta gaudi ere gauza asko asalduko ia, ez iguela interesanti, baina gauza asko asaltzea, lurrontzi osu eta asaltzea, eta are, zuntzitu intzuen. Han bizizien, da bizizien gara hartan, defensibak, hortagotxe guitzazioen, horbak eta arrisku barri ez, aparteko egurre eta gugu zituen. Baina, han, egon zan, zuntzitu intzuen beste enemigo torriko ziren, da, erreintzeben, laoiare bai, laoiare labastidon ustea hola, arere erreintzeben, orduan, toki horietan gauza asko bilatzituen. Dana, hildego pertsonak, ospa ingo zeben, altzuen mohon, gauza batzuk kenduko zikoen, balizo gauze, baina gauza asko bertan gelitze ziren, hemen ez zanak gertau. Orduan, aberaztasune, bueno, da hona da, da hona akeu guk, eta horrein konforma berkeu. Hemen, gauze, garrantzitsuna ze bilauzan, da Gipuzkoan bakarra dauna. Euskal Herri oso ez da, beste ibaldaun, igual bai. Osa, hau, pieza hau azaldu zen, replika bat hor dago, laoian. Pieza hau, ze zan nahi du pieza honek? Hau da, lehen asko ezautuko, lehenko pixan, azoka jote ginen inde pisu ginen nola pisatzen ziren, oia hoxik alduta, baina. Pieza, brontzesko pieza hori azaldu zen, da horre zan nahi du, merkataritza existitzen zula orduan. Orduan, moneda etzan nagoa, baina, bueno, truki hongo zen. Hainbeste pixatzei, truki ezan, osea, merkataritza existituzun. Ibile bat ebile zen, zintza zauetakoa, zeramika hauen bidez rekonstitu dira, ze hauek, ontzisek, ze hauek. Hau di, almazenajeko ontzisek dira. Eskorixe azaltzeie, eta lehuntzeko harri batzuk azaltzeie, eta gauze gutxi, momentuen gauze gutxi gixo, baina, bueno, iake herrixen dakeun, geure herriko fama atzespau, zene fama ordu. Hortxe heldu behar dizu.
Hori Juan Bautistakin aurra jongo ea. Nik beste salto bat esplikako izutet, hor nondik geldiu gea, eta handik 1000 urte pasatxoa, beste astarran batzuk erten zizkun. Erten zizkun oindala ota 5 urte, baina hau dietanak 8. mendeku, 7. mendeku, eta lehengo munondikin 1200 bet urten ezberdintasune dauke be. Zer dauke berezixe, hemen ere sinismen hori gordeik, beste sinismen bat. Hemen daudela urnak, pertsonak erraustute, eta hemen agertu zin bezala daude, kopia die, leheno esplikau duen bezala kontuz, atea berrezeteie, pieza hoxek, bendakin eta abar, holandez batek eintzitun, eta han daude astarnan originalak, da hau di kopisek. Zer dauke honek berezitasune? Holako astarnategi gutxi daudela, eta orduan kontestu ere oso zaila dela ikustie, ondik eta gutxi agertu dielako. Garrantzitsuena, Ama Xantalen, zean da ona, Irunen da ona. Nola kalkulatze bez ezate be? Tardorromano badala, akulturauteko pertsona diela, baskoiek izen nahike bela, baina akulturaute eta erromatarran bizimodue hartute, izinera zizukin da bar. Orduan, benetan hori hola baldin askoetin daukeu toki baten, kultura batetik, beste kultura batea pasatzen egean saltue. Eta hona etortzen magea, hemen, puskaute dago, baina hemen ikustea, sepultura bat, baina ja lurpin sartuteko pertsonina. Hau ja kristaue da. Ameika 12. gizaldikue. Agurtuziko ben, hemen kanpaie egiten nahi ziela 16. gizaldi zen. Etzien kontura hau, zertzan, zulue bertan entzeben. Kanpaien markak hor daude, hor oina utzekin dago, baina hor dago, kanpaie entzeben zulue. Gero, kanpaien da, kuriosu da, kanpaie da, azken baten, errezu juten magea, oriente aldea eta ere, kanpaie, jotzen bakutzin, gorgo ikukin akordatzea, ez? Kanpaie itxezanin, eundoko zeremonisi izetezan, dana nahi izetezeben parte hartu, aberatza, ontzako urrezko ontzie bota, eta pobreik etxin zeuzkeben txamponak, eta txampon hartin batzuk sartuko zin salda eta beste batzuk ez. Eta kuriosu da, Portugaleko inglesak ez dakizema txampon klase hemen agertu ziren. Orduan, garai hortan, diruk hola ibiltze zilako. Euro bezala, orduan txampon batzuk batekuk eta bestekuk nastute ibiltze zila. Hau ikusite, esango genduke, beste pausu edala hau. Honek emate gaitu ia 16. gizaldire. Azken baten, elizetan enterratzezin pertsonak. Eta askoitiko parrok izen, 1809 urte arte enterratzezan. Hoxe die, askoitiko parrok izen zauden sepulturan tapak, hemen nola ipintzezan aurkixe, eta nola hotzezan etxeko Andrie, zeatik pertsona bat ezkontzezanin, Andrie izetezan hartzezuna etxeantako espiritualidadien gordetzie, eta etxeko memorixena. Eta orduan, bere aurkixe ukitzezun, bere sepulturie, zapibeltz bat ipintzezikon, argizaixe, eta egun ondizetan, askoetin jasota daukau, 3 punteko ogixe. Ipintzezikola, abarik eta jasotzen da diruarekin izi konpontzeko, eta holako gauzeko, pobriei banatzen zizoen da abar. Beno, esan behar dugu, ondaren leku bezala hau sortu zela, oindala gutxi hona izamen
andrakizon batzukin eta esate ziren, zene pentsau guk hemen loik egin dula eta gure azpixen sepultura zaudela. Zenez sinistu, hola izan, hemen lau etxe bizitze zauden. Eta bota eta agertu zikun estruktura zoragarri hau. Eta ondareleku herrixen dauden gauze zueltu, baino historiku diena gordetzeienak. Adibidez, San Antoni xau, 1983ko uholdetan Puskaute agertu zena eta Espiritu Santoko elizeku da. Oan daun beste kurutze bat, akordako zeate nola esatezan baldatiken, nola fletxa batekin, abare bat nola hiltze behen da, haren gogotako kurutzie da. Gio, oso politia da, garixe gordetzeko ontzi hori, eta hor garixe gordetze zan, elizetan sobretodo, baina uerte gazarriku da hori, jesuitiena zan, bere garaizen. Hemendik garixe botatze zan, da hemendik atea ite zan. Hau uerte bazarrezen zauen, hemendik atea ite zan. De hemendik zartu. Bueno, esan berdana dago, hemengo aztarnategi lanik jartuntzen bena arkeolanekuk izan zin. Eta arkeolanekuk gaina lehengo aldiz Museo de Londresekin kontaktaute eta azizin egin ordenadore bidez lehengo. Eta ordenadori botatzen zuen ondak, bera, nola ikustezin zenba sedimento zauen. Eta sedimentu kartetzen zeben tokisek irikitezin, baina dago bakarrik irikite dauden toki hauek. Beste dana, utzi merzetea. Zeatik, hemendiken urte batzuta, askoz aurreatu ongoa arkeologi kontuk ikestieta bar, eta ordureko gordeta daude. Hemen atentzizun mantziun baite, fetuk eta umi bat aietzeka hiek hartetzen zebela, eta geho gaina histori kurioso bat, zazpireun eta hogeta bederatzen gertautekue, andra bat, neska bat ezurre batzen, umin ezurre batzen zitula, eta zertako zituen galdetu zizioen, eta etxeko handriek eskatzen ziziolako, pozimak eta hautzek eiteko eta magia eiteko eta bar. Horire agertu zen, eta hemen dago. Eta on pixkek gora jongo geha, akabatzeko bideo bat ikusiko. Hemendiken ikuste zute elizie nola izango zen. Pareantan beste altare bat zaukeen, San Andresena eta bestaldin Madalenana. Eta gero, 16. gizaldetik hau ospital bezala ibili da bat ere. Gaitzek etortze zinin, adibidez, izurretegi beltza esatena, peste negra eta orduan hona zizin ekartzen gaixuk. Eta azkena, 1904 tuberkuluzuntzako prestatuteko ospitala izan zen. Eta gero etxik intzin, udaletxeko langileentzako. Eta ustu intzin, eta zerrein da atrebio intzan, ginen, polgi-polgia esek entzen da estruktura danak ertentzun. Askoitiko eskola profesionaleko mutilek entzeben bere eskolan bi barandia originalak hartute dana, berrezi entzeben, peio lengo alkatikin, arekin entzeben. Altareko irudite? Eta irudixe San Martin da, erdixen da ona, 16. gizaldikue, restauraute da, altarai nola etzauen, lago Trump Doyle bat eintzikon, hemen sortu zen askoitiko herrixe. Dezanen berdego hori, eta hau da nobedade bastant. Askoitiko herrixe, poliki bazarrixe sortzen, txabolak, bordak, eta abar da. Eta gero, agrupazizuk egiten juntzin. De gero bakutze bere elizetxu eukitzezun da bar. Danak elizezin. Baina bati esatezikon monasterio. Monasterio agertzen danin nahi du esan, ez da la praiena baizik eta monasterio beste elize danan buru esan.
Adibidez, San Sebastingo elizin burue, San Martingo elizin burue, Martiteko elizin burue, Santa Kutzeko elizin burue, arezan, Santa Maria de Balda. Hemen aipaudet, 12. gizaldiko astarnak erten zebela. Aurtengo induzketatan, eta bai pixketa aurre hori intzinake, hane 12. gizaldiko astarnak erten debe, kristautasunenak. Ze pasau zan? Baldatarrak eta ganboatarrak eta oinaztarrak alkarrekin burruken ibiltzezin. Eta toki hau izen zan, azkenin ezin bizitekue. Hemen sortu zan herrixe, toki estrategiku bezala, dana ikustealako hemen diken, baino 7 urtea bertakuk erregi esatezio, que non podían vivir por semejantes daños y perjuicios que recibían de caballeros poderosos de enrededor. Eta eskatze xobe, hau laga eta behera jutien. Eta oin guk plaza berri ingurue hori, ez hau zeuna, han sortu zen benetan errixe. Hau frakazu izen zen. Eta gure parrokixe jarraitu zuen izeten baldakue. Osea, hau ez da lehengo parrokixe, baizik. Hau izen zen intentue errixena etzuna aurre harten. Baizik, behien nintzen. Eta behien, eta ikusten mazute, errixe gaina, banauzan bloketan, 7-8 metroko pusketak, kutzei mantzikon, bizitza jutea juntzi nahi, eta horregatik daude askoitzen, Olano etxea, Txurruka etxea, errixe Lazao etxea, bazarrixen izenak, etxi zauzkeben. Eta geho, parrokixe goixen egon zan, 1510 urte arte, orduan bera jatsi zeben. Behien ospital bat zauen tokixen, San Sebastin izena zuen ospitalein, are, egun batetik bestea, esan zuen, hau da oin parrokixe, da Balda izengoa, Santa Maria izengoa. Eta batzuk Santa Maria de Balda, bestik ez dakize da erregineko orduan, esan zuen. Ez bat, eta beste, hau Santa Maria de la Real, porque nire patronato eskudata. Eta goikue, antxineko amaberginina, Santa Maria la Antigua, o Balda. Da guk izate zegoen, Camposantoko elizie, baina berez antiguakue da. Zumarran da pasatzen zan bezala, alturetik bere jatxitekok. Eta hemen kanpaie nuntik eta noa da, oso erresa. Askoitiko dato zarrena kanpaiena eta relojuna daukeu 1500 Eta nola dako hori, Baldako gizun bat, garai hortan hiltzen nahi da eta testamentue eskribitzen, notaixukin. Eta notaixuk, esateu, y dando las 9 en el reloj de la iglesia de Santa María de Balda, falleció. Osea, horti nahi du izan, hane ontzala relojue. Baina ez pasatzea, handik, ja, parrokixe behien ja sortute zauela eta eitien aizila. De hondik, kanpantorrea, itxurebike ez olakoik, de noa emango zeben. Ona, eta hemen 1518 gizaldiz urtin, ja reloju dauko. Emateu, Baldatik, seguru, Baldatik, ona etorri zela. Eta kanpai ere, 1520 urtien fundiuzan dokumenture badaukeu. Oseak, eta kanpaie, gauza askotako boalizo izen du, herrire behire, dago, esferie, leheno esfera ipezien, leheno kanpa hotza aitzezan, kanpa hotza, eta gero ja, ipiniz joben espadainie, ikuste zuten bezala marki hor dago espadainina, geho luzetu zeben, eta geho luzetu zebenin, 20. gizaldizien, lau aldeta, reloju ipinizan. Kanpai ezatik gotzea, hemen kanpai jotzezan, adibidez, zu hotezan inetare, alarma bezala eta bar jotzezan. Baiti ere, askotxin matutixe ezatuna, ez? Matutixe oso garantzitzu izetezan. Matutixekin herriko sarrerako atik irik etzezin. Eta iluntzeko abemarixekin herriko atik itxik ezin.
zeatik hori amuraiauteko zentro bazan askoitixe. Eta hemen baita ere, jotzezin, kanpaiek, tximistek eta ikustezinin, oin ezateuna, danak, olako gauze ikustezinin, azkar kanpaie jo eta konjulu geiteko. Orduan ez tximistek izeteko eta olako gauzek, hemen konjulu geitezin, eta sobre todo noiz ustie aurreatut ezatorren, maitzetik azite ustai arte, fetxa hausetan, gaina bariot ezan bizitzen bertan. Zehoze lainue txarra, zehoze ikusi ezkio, kanpaie azkar jo, salmuk irakurri, eta nola, honen baino altu zauen martite, orden izauen martite nazteko kanpaie jotzen, martiteko kanpaie aitzezunin San Martinguk jotzi. Eta kontuk, oin martiteko kanpaie aitzuko agenduke mendiken. Ez dakit, hori. Hauxe nahi genduke esan, eta oin bideo badaukeu, minutu batzutan resumen bat eitzeuna,